Kaixo, gaur ezustean elur matlutak bezala liburu bat amildu zait eskuetara apalategitik. Jolanda Zuñigaren Postit bizitzak ipuin liburua. Iñigo Roke Eguzkitzak euskarara bikain ekarria eta Pasaizaite argitaletxeak argitaratutakoa. Zuengana ekartzea pentsatu dut, oraindik hain irakurtzaileak egiten ari zaizkidan egun eta garai arraro hauen oihartzun eta zantzuak topatu ditudalako berriro irakurtzean testu hauetan. Asko dira hemen bilduta dauden ipuinak, baina zuekin hiru partekatzea pentsatu dut. Manoa. Grabe. Hiru katakume bizi eta hildako bat jaso nahi izan ituen errepide ertzean. Baina nire apartamendu eguzkibegiko bizimoduak etzidan utzi. Animaliak babesteko erakunde bati deitzea ere etzitzaidan bururatu. Telefono faktura beldurgarriak dauzkadalako. Papagaitxo bat jaso nahi izan nuen espaloitik. Inork zanpatu aurretik. Baina irrigarri geratu beldurrez, ez nintzen makurtu ura jasotzeko. Gerri basuko praka batzuk nituenez, kuleroak bistan geratuko ote zitzaizkidan. Herrialdearen norabidea aldatzeko boto txartela aukeratu nahi izan nuen hauteskunde autonomikoetan. Baina pentsioa kentzearen beldurrak itxuturik, alderdi diktatorialari emanion botoa. Euroak 166,4 pezetaz biderkatu nahi izan ituen, baina salneurria kalkulatu gabe erosi nuen Josep Fonten soinekoa. Plazako moda merke handina irikabea gaizki geratzen zaidalako. Natxoren gurasoei hotxe egin nahi izanien, earen semearen garun paralisia zertan den jakiteko, baina ez nuen deitu, dekadentziatik aingertu egotea, beldurgarri zaidalako. Astebururo zinemara eramango ninduen edozein morroi maitemindu nahi izan nuen, baina saiestu egin nuen. Depilatzeko bete beharra dakarrelako neskalagun eta ez lagun huts izateak. Bertan bera utzitako bi karreratara itzuli nahi izan nuen, baina tasa garestitu egin ziren eta laborategiko praktiketako mutila alde egina zen, eta unibertsitateak horrenbestez ez zeukan erakarmenik niretzat. Auteren diskoa jarri nahi izan nuen festan, baina amore eman nuen indiak eta rastaileak nagusi zirelako. Ez nuen joan nahi izan gimnasiora, lanera, erosketak egitera, superrera, estetizistarenera, tabernetara, baina azkenean amore eman nuen. Errutina faltak agerian utziko lukelako zenbateraino alferrik galtzen ari naizen bizitza. Ez nuen emakume bat maitatu nahi izan, baina maite dut, dena gezurra izan arren. Arropa kanpoan zabaldu nahi izan nuen, baina auzokoak ondoko lorategian zeuden, eta lotsa ematen zidan haiek nire eskuoial zirtzilduak ikusteak. Zuhaitz bat landatu nahi izan nuen, aur bat izan, liburu bat idatzi. Baina oinordekotzarik ustearen beldurri izan nintzen, zertarako eta zaharretxe batean amaitzeko. Afonso agurtu nahi izan nuen, baina gizonak trakeotomia egina zuen eta aurpegia alboratu nuen. Ulertzen ez diodalako eta beldur nintzelako irrigarri geratuko oten nintzen kalerdian imintzioka aritzeagatik. Maite zaitut, esan nahi izanion, amari, baina nire mukertasunak ez dituzten ala umiltzen. Ametxik egin gabe egin nahi izan nuen lo, azkenean itzarrik egin nuen amets eta alaxen nabil, beharreztenean loku luskak egiten egunez, zeren nahi dudan baina komeni ezten horrek loezina eragiten dit. Loezinak eta komenigarritasunak beti hartzen didate gaina. Beti. Loko.
Kabareta da, bizi jarrera suar bat, itxurazko baikortasun erdipurdiko bat, gero agertokiaren atzean negar egiten duena. Histrionismoa da, desoreka da, amodio jagur esatea da, itzultzeko txartelik gabeko plazerak beste ikuskizun bati ekiteko hil eta ahantzten direnak. Kaleetan ari magaltzea da, hain zuzen Kurt Beilen Alemaniako azken gauzaleen promese eternalek eta okadek hartutako kale horietan. Sofistikatua da, tangotik gehiago du bolerotik baino, bolerotik gehiago ariatik baino. Denbora gabea da, idibiotzen Holanda bezala. Uki ezina da, ametxezkoa da, bizitza da. Ile hori fineko emakume bat da, emakume lotxagabe sentikor galdu bat da. Emakumea da. Gizonaren antziruira egina. Naiz eta ark hankaperatzen, tartxarto tratatzen, limurtzen eta desorekatzen duen. Mundua bera da, konpasaren, tonuaren, adierazpenaren eta iritziaren aldaketa apetatsuak. Berdin zenbatuak hemen eta urrezko garaiko Europan edo ametxetako Amerikan. Errebaleko masterclass bat da. Esperantzatik, etxipenera igarotzea da. Antzerkiko hotza da gorputz izerdituak eta eztarri marrantatuak desagertzen direnean. Belusa da lumazko boak, olezko zoru beroa, publiko itolarritua, publikoa, publikoa. Txaloetarako eta txaloengatik bizitzea da. Eskuzarta sukartxua politikari disimulatuarenak, hogeigarren solairuko bulegari aspertuarenak, sentimenean frustratuarenak. Klaseen ukazioa da. Denak ustelkeriazko podium berean. Kabareta da, baretzen gaituzten azken nadierazpenetako bat, azken aurreko asperen hautsia da. Eta instrumentuzko azken neroaldia. Ikuskizunaren amaiera da. Ies egin dezagun etxolara edo jauretxera, kirioak airean kabaireta azkentzeagatik hain zentzuzko diren gauzak, azkentzen diren bezala. Azkena, estreto molto. Hiria eta aldiriak berrantolatzeko, inguratzeko eta komunikatzeko plana dela eta oinordekotzan jasotako mahats zuri sailak erraustuko dituzte. Banekienik, involuzio garaiotan oinordetza batek ez ninduela aberastuko. Ordainetan diru apur bat emango didate, pilulak erosteko. Pilulak, koagulazioaren kontra. Ezinegonaren kontra, kolesterolaren kontra, gizentzaren kontra, globalizazioaren kontra, otzeriaren kontra eta desamodioaren kontra. Eta serumak. Serumak erosiko ditut. Biziaren aldekoak, arratsaldekoak, herrialdekoak, debaldekoak, lerroaldekoak. Horiekin, testu bat moldatzeko, hiria berrantolatzeko, inguratzeko eta komunikatzeko plan berriaren kontra. Bizitzaren kiribila.